aukera hori izan da, bai Zauzko Eskubaloiko taldea da neria, da proposamena da, da gauza zabaltzia, gaixotasun honen alde diru jasotzeko. Diru dana jasotzena izango ala, gaixoai bere beharra da betetzeko. Idea izan da, bomberua erretau, bomberua ben artean Donostikoai, Iruneguai, da horla kateban nazio mailan artean. Ni bereziki Luis Barona, Europako neurologo garrantzitsuenetako bate erretau. Xantik ezagupidea du, guk ere bai, Juan Jokin eta bere emazteakin. Eta erronka botatzi guten bustitzeko helaren alde. Hoien bitartez, erronka hori jaso gendun, gaur ikusi duzue baita ere behaiek egin dutela lehen, eta gero guri pasai dutela. Azken finean da, dirua biltzea jende honentzat, orduan helburua hori da. Gaixotasun hori ere bizkate aurre egintza egin, ezagutu altezala jendia nola bizi diren hauek eta zer erronka duten berak eguneroko jarduerakin. Hola, gutxi! Bai, Andrea Maski ana betzi urte gaixotasun honekin, baina dakan indarra bea gaixotasuna baino indartsua da. Oso polita bai, emozionatia, jendea nola muitzen da. Kore, atea goi kori,